Euskaltzaindiaren hiztegiak lortzen duena da euskara bizia eta txukuna jaso erabileratik, benetako erabileratik, eta hori euskaldunei eskaini txukun euskara erabili nahi baldin badute eredu bat izan dezaten. Eta hori nola lortzen da. Norbaitek ematen du araua asko dakielako edo lako zerbait ez. Gaur egun erabilera jaso behar da. Edabideetakoa, ikasliburuetakoa, nobeletakoa, hainbat iturritakoa, eta hortik abiatu ikusteko zer erabiltzen den benetan, eta benetan erabiltzen den hortatik txukuna zer den eta zer ez den, ointxe azalduko dut hori nola egiten den, eta hortarako testuak bildu behar dira. Erabilerak erakusten duelako edatu dela forma bat edo adiera bat, lehen behar bada txartzat ematen zena, baina gizartean onarpen zabal bat baldin badago, eta ez jakinen artean, jende ikasiren artean, akademiak egiten dutena da, notario lana, santzionatzen dute hori, eta esan dute, hau ere badago, eta bere nohartxoak egingo dituzte behar bada, hau ere bai, edo hobe ez dakiz zer, edo definitzailea beste forma batekoa nagusitzeko moduan forma hori eta ez bestea, eta baina asmatu, gaur egun, akademiak ez dute asmatzen hitzik, eta euskaltzaindiak ere ez. Euskaltzaindiak korpusekin lan egiten du eta korpus batzuk ditu. Bata da orotariko euskal hiztegian jasota dagoena, eta horrek biltzen du antzinadanik 20. mende arte euskara idatzian zer erabili den. Gero dago 20. mendeko korpus estatistikoa hori 20. mendea hartzen du, eta gero dator lexikoaren behatokia. Esan ezagun, lexikoaren behatokia dela 21. mendeko erabilera jasotzen duena. Korpus hauek izaten dute hasteko volumen handia. Eduki behar dute hain zuzen batez bestekoa denetik jasotzeko. Eta lexikoaren behatokia izan oso apal, orain dela 15 bat urte edo zerbait, eta gero joan da handitzen urtean jasoz edukiak. Hortarako, euskaltzaindiak egiten ditu bere hitzarmenak edabideekin eta editorialekin, eta urtero hainbat eta hainbat testu sartzen dira. Gaur egun, une honetan bertan, esaten dugu 98 milioi testuitz dituela. Testuitz bat zer da? Testuitz bada, testu batean dauden hitzen artean, bi hutsuneren artean, edo puntuazio zeinu baten eta hutsune baten artean, edo dagoen segmentu horietako bakoitza. Baina hori jasotzen da bere testu inguruarekin. Horren zertako erabiltzen da hori? Guk nahi dugu jakin, benetan hitz bat erabiltzen den ala ez den. Eta txukun erabiltzen duen jendeak erabiltzen alduen, ala norbaitek noiz bat bere kabuz erabiltzen duen, baina ez daukan hitz horrek segida hundirik. Adibidea jarriko dut, hain zuzen, euskaltzaindiaren hiztegiak berrikuntzatxo bat beharko lukeen puntu batean. Esate baterako. Urrats hitza. Urrats hitza, iparraldeko euskalkietatik datorrena da. Hango euskaldunek erabili izan dute beren idatzietan eta ahoz mendetan. 20. mende arte hegoaldean hitz hori ez da ikasi eta ez da erabili. Hemen pauso esan izan dugu eta pausoak eman egiten ditugu. Pausoak eman. Urratsak eman egiten dira, iparraldeko euskaldunek inoiz ez dute esan urratsak eman, urratsak egin esan dute. Orduan, euskaltzaindiaren hiztegian nola dago hori jasota? Ondo dago, adierak, zein diren, eta baina adibide guztiak dira, edo aditza sartzen baldin bada behintzat, dira urratsak eginenak. Konservadoreak izan gera. Norbait esateko, iparraldeko erabilerari errespetuz, edo esan dugu, ez, haizu, urratsak eman ez dira egin izan. Urratsak egin izan dira.
Bai, hola da, 20. mendeko korpusa, barkatu, Orotariko euskal hiztegi hartzen baldin badu ikusiko dugu. 20. mendean hasten dira hegoaldeko idazle batzuk urratsak eman idazten. Eta zein dira? Jon Etxaide, Txillardegi, Villasante, euskaltzainburu izandakoa, eta horiek erabili izan zuten. Eta orain jakin nahi baldin badugu nola erabiltzen den, nora jo? Lexikoaren behatokira. Lexikoaren behatoki hartzen dugu, nik atzo hartu nuen, eta egin nuen, zenbat azaltzen den urratsak egin, eta zenbat azaltzen den urratsak eman. Urratsak egin, 2000 agerraldi inguru, 88 milioi testu hitzeko testu ingurtan. Zenbat urratsak eman, 1000, gutxiago, erdia. Sartzeko izango litzateke adibideren bat edo beste gutxienez urratsak emanena euskaltzaindiaren hiztegian, eztabaida daiteke. Aztertu beharko genuke gehiago. Hori adibidetxo bat da, baina hori egiten da hiztegian sartzen den informazio guztiarekin. Eta iturria, hain zuzen informazio iturria, lexikoa da. Esan bezala, da benetako erabileraren edukia hantxe dago. Beste kontu bat, lexikoaren behatokiak eta edozein korpusek volumen handia izateaz gain eduki behar dute oreka bat. Esan nahi da, ezin dugu, praktikara joanez. Berriako eduki guztiak sartuko bagenitu, aspaldi gainditua genuen ez 100 milioi testu hitzeko korpus bat, 200ekoa edo euskalo zenbatekoa. Baina ez dugu hori nahi dugu beste hainbat iturritako gauzak jaso. Beste arlo batzuetakoak, beste gai batzuetakoak, beste maila batzuetakoak, eta hori orekatzen ahalegin handiak egiten ditugu. Ez da erraza. Euskaraz ere ez da hainbeste gai buruz idazten, baina saiatzen gara. Guretzat oso importantea da konsumer aldizkaria. Zergatik, hain zuzen jendeak egunero erosi eta erabiltzen dituen gauzei buruzko hainbat informazio erabiltzen delako. Hiztegia egiteko iturri ezinbestekoa da. Eta ez hiztegia egiteko bakarrik, zoritxarrez ez dugu askoz gehiagotarako erabiltzen, edo ez guk eta ez behar bada beste erakunde eta profesional batzuk eta abar, baina iturri paregabea da berez estilistika aztertzeko, gramatika aztertzeko, eta hizkuntzalaritzatik kanpora ere, bai, ideien soziologia aztertzeko esate baterako, zergatik ez, han ideia asko daude landuta eta balorazio asko daude hor testuetan jasota, zergatik ez erabili olako ikerketak egiteko. Lexikoaren behatokia edonoren eskura dagoen tresna da. Euskaltzaindiaren webgunean, hortxe dago, esteka bat, hizkuntza baliabideen artean, korpusak daude, 20. mendeko korpusa ere hor dago, Orotariko euskal hiztegi ere hor dago, denak edonoren eskura daude erabiltzeko. Eta gaina oso eskertzeko alitzateke, zer esan gaitzunik, unibertsitatean, hezkuntza sisteman oro har, eta hizkuntzaren profesionalek, eta horri probetxua aterako baliote, eta nik uste probetxua atera dakiokela. Esan nuke, ereduak ikusteko, gauza nola esaten diren, eta nola esan ditezken, eta nola esaten dituen jendeak, eta pixkat, erreferentzia izateko ere bai. Guretzako tresna ezinbestekoa da. Hiztegi egiteko da, hori kendu eta akabo. Ezingo genuke hiztegirik egin.